16. ipuina, eiza txakurra eta bere jabea. Ehiztari batek zeukan erbi txakurra. Gaztea izan zen artean, lagundu ziona guztiz ondo bere izan. Zahartu, astundu eta horzgabetu zen txakur gaixoa. Guztiaz ere, harrapatu zuen erbi bat, hau lotan zegoela. Baina nola hortzak erori zitzaizkion, eginalak eginda ere, ezin eduki izan zuen erbia. Eta indarka zebiltzala ihes egin zion. Bere jabe ehiztariari haserretu zitzaion agitz, eta agirika gogorrez diotsa. Txakur zaharra, zertako zaitut nik nire etxean ogi alperrik jateko baizik, etzara ezertarako gauza. Esaten da, erantzun ziola ederki txakur gaixoak. Jauna, urte askoek zahartu naute, eta dakusan bezala, ez zaitortzik ere gelditu. Noizbait, nire urte loratuetan behar egin nion, nire bidez hil zituen erbi asko. Orduan, esan ohi zuen arro-arrorik ez zeukala inork berorrek bezalako erbi txakurrik. Diru askogatik ere, eninduen salduko. Berriz orain, zapaltzen hau agirika. Ematen diren ogia da damuz eta borondate gaiztoz. Poztuko litzateke hilik banengo. Zer egin dezaket ba, zahartu banaiz? Nola nik urteak atzeratu eta indar berriak hartu? Oroibedi, nire gaztetasuneko egikariekin. Errukitu bedi nire ezinagatik. Hobe nuke lehen bezalako oinak eta hortzak banitu, bada bihotza lehengoa dut. Ipuñonek irakasten du argiro, gazte egunetan behargina izan denari etzaiola erakutsi behar mukertasunik, gerora zahartzen egun baino besterik ezin duenean. Etxeko buruak hartu behar dituztela ondo eta errukiz morroi eta mirabe, zahartu artean beharginak izan direnak, ez bota kanpora aterikate ogia bilatzera. Eta arrazoi gehiagorekin, umeak behar diotela lotxa gorde, amodio zitz egin, aurpegi ona erakutsi eta laztantasunez begiratu guraso zahar beharrik ezin dutenei. Zahar neakatuei ondo begiratu, beharginak ondo saritu.